lagun bereziak, lagun eta familia giroan urtean pasatakoak, gogoratu eta jakin giroan ospatzeko erabiltzen ditugunak. Gabonetan, badira hala ere momentu tristeak, ondoan falta ditugunak gogoratzeko. Etak bere jarduera amaitutzat eman zuela 13 urte eta oraindik ere 124 euskal preso daude espetxean. 20 euskal herritar inguru iheslari eta deportatu artean. 13 urte ondoren salbuespen legeak indarrean jarraitzen dute. Estrategia antiterroristapean bideratutako legeak. Orduan ere, euskal presoak modu bidegabean zigortu baitzituen ere. Euskal Herrian bizitutako gatazkak utzitako ondorioekin amaitzea premiazkoa da euskal herritarrontzat. Oraindik indarrean jarraitzen du salbuespen auzitegi den Entzutegi Nazionalak, edo bizi osorako espetxe zigorra ordezkatzeko sortu zen 7/2003 legeak. Hori guztiagatik elkartuko gara urtarrilaren 11an Bilbon, Lakasiatik hasiko dugun manifestazioan. Aterabide integral bat eskatzeko, euskal preso, iheslari eta deportatuak etxerako bidea urratu dezaten. Violentzia ezberdinen biktimek egia jakin dezaten, aitortuak izan daitezen. Finean, Euskal Herriak horren beste behar eta merezi duen etorkizunari elkar bizitzari begira jarri gaitezen. Behin betiko bakea, konponbidea, elkar bizitza, euskal preso, iheslari eta deportatuak etxera! Etxera! Etxera!